gure dinamika euskaraz izan behar da, gure ensaioak eta gure taldeko martxa, eta hortan gabiltza, gozatzen duzuen aurtengo programazio bikain honekin, eta nahi zuen arte. Nire kasuan euskara, betianik lagundu izan nagoen adiskidea laguna izan da. Euskaraz hasi nintzen irakurtzen, idazten, nire hitzak sortzen, eta orain betiko lagun horri zeo zor dio dela sentitzen dut. Eta euskaraz idaztea, sortzea, nire musika egitea, betiko lagun horri zor dio dana itzultzeko aurkitu dudan bidea nire modua izan da. Euskara tresna bat da, komunikaziorako tresna bat, baina gurea. Gure identitatea markatzen dagoena modu batean edo bestian. Eta ez bakarrik sorkuntza prozesu artistikotan, baizik eta gure bizitzako arlo guztietan. Hau da, euskal jarduerak euskal kulturea dakar. Horren simple eta horren gatz aldi berean. Euskara guretzat ez da erraminta bat. Guretzat euskara da gure kulturaren atal guztian ardatza eta gure barruan sentimenduak ere margotzen dituena, hori musikarekin nahasten baduzu, hori da sortzen da sekulako sentimendu leherketa. Euskara niretzako nire ama hizkuntza da eta nire sormen lanean ezinbestekoa zait. Lanean egitzeko, eta gauzak asmatzeko garaian da gauzak burura etortzeko garaian beti euskaraz etortzen zaizkit, esan den bezala nire ama hizkuntza da, eta hori gabe ezingo nuke musika atera, ez letrak egin da ez ezer. Euskara gabe oantxe bertan ez nahi zela ezer. Euskara nire sormen prozesuan nire barruko elkarrizketaren hizkuntza da. Euskara niretzat nire ametxeetan agertzen diren mamu eta kezka guztien hizkuntza da. Niretzat barrenak hartzen duen formazioa garri bat. Gure kasuan gure ama hizkuntza da. Ez da sormenean bakarrik, azkenean bizitzeko modua da. Komunikazioa. Eta musika talde bat izan da, eta bestiak egiten ditugunean, euskara beste elementu bat da. Hasieran gainera inglesez hasi ginen, eta ez gendun bape garbi ikusi, eta euskarara jo gendun asko erosoago sentitzen ginalako. Euskara da niretzako nire komunikazio kanal naturala, eta ondorioz sormen lanean ere hori da nire espresio bidea. Honek ematen dit aukera berarekin jolasteko eta ikasten jarraitzeko. Hala ere, kontziente naiz, gaur egun oraindik ere nahiko ekintza politikoa dela batek euskaraz abestea, eta horregatik horrela jarraitzeko asmoa dut euskaraz sortzen eta euskaraz disfrutatzen. Euskara niretako nire ama hizkuntza denez, modu naturalena da batez ere idazteko momentuan, letrak idazteko momentuan. Ez nintzateke eroso egongo beste hizkuntza baten idatziz. Niretako naturalena da horrela. Euskara da euskaldun egiten gaituena, euskara da desberdin egiten gaituena, goazen lekura joan da. Eta niretako hori identitate zeinu hori oso garrantzitsua da. Euskaraz egin daiteke dana, euskaraz landu daitezke musika desberdinak eta genero desberdinak, eta nik hala egiten dut. Gure sormen lanetan, euskara bada erabaki bat, hautua izan da, eta bizipenak eta mundua ulertzeko bide berri bat.